Zanzenea liburutegiak herriko gobernuz kanpoko erakundei laguntzeko asmoarekin liburu bilketa baten parte hartu du. Elan Euskadi eta Zaharautz dira bi erakundeak liburu hauek ondoren erabiliko dituztenak. Herritarrak nahi zuten heinean liburuak, CD-ak, VHS-ak edo DVD-ak eraman dituzte eta denera kopuru galanta izan da. 1069 jaso baitituzte, horietatik liburuak 984. Orain, Elan Euskadik Kuba eta hegoaldeko herrialdetara eramango ditu liburu eta materiale hauek, eta bestalde Zaharautz elkarteak azokatxo batetan salgai jarri ditu txotxa batzuk atera eta erakundeari lagundu ahal izateko. Bi gobernuz kanpoko erakunde hauen aldetik eskerrak eman nahi dizkiete herritar guziei eta bereziki noski udal liburutegiari berak eskainitako laguntzagatik.